Ikusi ez arren, gure planetaren egoera gero eta okerragoa da. UNESCO, 13. araua, klima babesteko ekintza. Klima aldaketaren eraginei aurre egiteko berehalako neurriak hartu behar dira. Klima aldaketaren aurkako borroka gizartearen lehentasuna da. Itsas maila igotzen ari da. Berotegi efektua areagotzen duten gas emisioak historiako handienak izan dira. Munduko tenperaturak aurten 1,5 graduko gorakada izan du. 1880 eta 2012 bitartean aldiz 0,85 gradu soilik igo zen. Zer gertatuko da ez baditugu neurriak hartzen? Arriskuak larriagotuko dira, ez da ur edangarririk egongo eta janari gabezia egongo da. Zer egin dezakegu egoera hobetzeko? 1. Garraio publikoak erabili, bizikleta erabili edo oinez joan. 2. Energia aurreztu. 3. Haragi gutxiago kontsumitzen saiatu. Harakintza industriek asko kutsatzen baitute. 4. Murriztu, berrerabili eta azkenik birziklatu. 5. Plastiko kontsumoa murriztu. Munduan ikusi nahi duzun aldaketa izan zaitez. Ez dago denborarik. Egileak: Mariane Menaz, Imanol Pedrera, Irati Puyadena. Creative Commonseko by NC SA lizentziapean. Irudiak: Pixabay eta Bidebo. Soinua: Patrick de Arteaga eta Free Audio Library.